Epele araztegia 2012an jarri zuten martxan. Deba garaiko urak jasotzen dira hemen. Eskoriatza, Aretxabaleta eta Arrasatekoak kolektore baten bidez. Oñatiko ur zikinak ponpak eta bidez iristen dira araztegira. Hondakin uren tratamendua egiten dute hemen. Hondakin urak etxeetako edo industrietako hondakin likidoak dira. Araztegian egiten duten prozesuaren ondorioz, kutsatzaile gehienak desagerrarazten dituzte. Ondoren, urgarbia ibaira isurtzeko. Prozesu horretan lehen pausua, solido moduan dauden hondakinak kentzea da. Hondakin lodienak galbae automatikoak erabiliz baztertzen dituzte. Ondoren, ura ponpa hauen bidez igotzen dute tanga honetara. Hemen, xaboiak eta koipeak gainazalera ateratzeko, aire burbuilak sortzen dituzte uretan. Koipe hori gainazaletik kentzen dute. Gainera, uraren zirkulazioa abiadura moteltzen dute deposituan, horrela, artxintxar tamainako hondarrak jaiki egiten dira. Urrengo deposituetan, abiadura geldoagoan, partikula txikienak ere ondoan pausatzen dira. Uretan disolbatuta dauden hondakinak kentzeko prozesu biologikoa abiatzen dute. Tratamendu horren bidez uretan dagoen materia organikoa, nitrogenoa eta fosforoa desagertzen da. Depositu hauetan bakterio kontzentrazio handia dago. Bakterio horiek uretan disolbatuta dauden hondakinez elikatzen dira, horrela uretatik kentzen dituzte. Bakterio kopurua handitzeko oxigeno zaireztatzen dute. Denbora gutxian bakteria horiek elikatzen dira disolbatuta dagoen zikin hortaz, eta orduan lortzen desuna modu hortara da uretatik zikin hori kentzia, ez? Da, loi biologiko bat sortzea, da zikin hori loi biologiko hortan geratzen da. Azkenengo fasia izango litzake loi biologiko hori banatzeko, uretik banatzeko, dekantazio sistema bat, eta orduan loiak ingo duke dekantatu, eta ur garbia geratuko litzake goian, eta horia errekara bideratzen da. Ura garbitzeko araztegian egiten duten prozesua ia guztiz automatizatuta dago. Erabaki bakoitzaren atzean automata bat dago lanean. Azpiegitura handi horretan 8 langile soilik ibiltzen dira mantenu lanetan. Automata batek azkenean itzen dauka programan sartuta plantak zela funtzionatu dauen, eta funtzionamentu automatikoa da. Niko langileak tokatzen dana, mantenimendu lanak, batez be ekipo danak, operatibo edukitzia, hori da lana. Lan asko, baina bueno, plantak esalege bakarrik funtzionatu da. Araztegiko elementu garrantzitsuenak, ekipoak, bombak, aireztagailuak, sentsore bidez kontrolatuta daude. Sentsore horien guztien seinaleak kaxa honetara datoz. 1500 sarrera inguru dira automatizazioaren kontrolgune honetara iristen direnak. Automatizazio eta kontrol sistema honi esker, datu pila bat jasotzen dituzte araztegian. Datu horietatik informazio oso baliagarria erauzi daiteke, ura garbitzeko prozesua hobetzen lagundu dezakeena. Helburu nagusia da besteak beste, plantaren energia kontsumoa murriztea. Asmo horrekin elkarlanean ari dira Gipuzkoako Urak, MSI Grupo eta Mondragon Unibertsitatea. Esplotazioko fase horretan, energia aurrezten lagundu, planta erresago eramaten lagundu, eta ian hain erres ikusten ez den informazio hori azaleraztea da gure helburua. Horrekin gero beraiek, esplotazioa eta erresago izatea, eta planta hobeto funtzionatzeko. Mondragon Unibertsitateko datuen analisia eta zibersegurtasuna taldeko ikertzaileek egin dute plantako datuen azterketa lana. Gure unibertsitatean egiten duen lana da datu hauetatik ezagutza ateratzea. Eta horretako erabiltzen ditugu data mining eta data science ezagutzen dien bezalako teknika batzuk.
Teknika horien helburua da datuak interpretatu eta ulertzea. Horretarako erreminta ezberdinak baliatzen dituzte. Datuen arteko patroiak bilatzen dituzte, algoritmoak erabiltzen dituzte eta metodo estatistiko eta informatikoak. Teknika horiek big datan oinarritzen dira. Ikerketa honetan arloka analizatu bituzte datuak. Arlo horietako bat ponpaketa sistema da. Egin dugun algoritmo batzuekin, egiten duguna da bonbaren errendimendua modelatu, hori izaten da gure referentzia puntua, eta modeloak ikasten dute bonbak ondo nola funtzionatzen duten, eta modeloa esaten duena, eta bonbaren errendimendua ezberdintzen hasten dian momentuan, badakigu bonba horrekin zerbait gertatzen ari dela. Sartzen ari dalako, mantentzen lan bat behar dulako, atasko badaolako. Operarioa gai izango zen azkarrago antzemateko edozein arazo ponpaketa sisteman. Baita nola erabiltzen den momentu bakoitzen ponpa efizientena, honek baita laguntzen digu energi kontsumoa murrizten. Plantako alarma sistema ere aztertu dute. Araztegiko prozesuan ezusteren bat gertatzen denean, alarma sistema bat pizten da. Hori hobetzeko lanean ari dira. Arlo horretan nahi genuena zen predikzioak eduki ze alarma gertatu daiteken hurrengo minutuetan, aurretik sortu diren alarman arabera eta horretarako, lehen esan dugun bezala, sistema bat entrenatzen dugu aurretik jasotako datu batzuekin, eta kasu honetan modeloak izango liguke adibidez A eta B ebentuak sortzen diren guztietan, C sortzen da baita. Uraren kalitatearen kontrola hobetzea da ikerketaren hirugarren lan ildoa. Ura egunero aztertzen dute araztegian, bezperan hartutako laginak laborategian analizatzen dituzte. Prozesu biologikoa egiten den tangan gainera, nitrogeno maila uneoro neurtzen duen sentsore berezi bat dute. Nitrogenoa baita elementu guztien artean azkena desagertzen. Nitrogeno kopurua baxua denean, gainerako kutsatzaileak desagertu direla esan nahi du. Ikerketan garatu duten ereduak uraren kalitatea neurtzeko egiten diren kontrol guztien emaitzak integratzen ditu. Hau da, modeloa martxan jartzen dugun bakoitzean, ikusi aldugu kalitate horren estimazio bat. Eredu horiek MSI Grupo enpresak sortu duen plataforma batean integratu bituzte, araztegiko gainerako datu guztiekin batera, eta araztegitik bertatik kontsultatu ditzakete. Plantaren eraginkortasuna hobetzeko bidea zabaldu dute jada.